Eta hementxe Basati taldearen doinuak, Kaixo, zer modu zaudete? Kaixo, atxaleo. Batzaldean ongi etorri, Bai, eskerrik. Bueno, eta azteko instrumentala, hori aukeratu duzue, diskoa azteko, zuen diskoa azteko, instrumentala bat, ez? Zuek sortutako instrumentala da? Bai, azkenen diskoa azteko pentsatu genuen intro moduko bat itea, ez? Oso tipikoa izatea, ez? Intro instrumental bat. Eta, bueno, nik uste nabaretzen zaizkelo hor bi zati nagusi, ez? Lehenengoa lasaia hor pianoakin, hasieran gitarrakin jotze genuen, bueno, hasierrek gitarrakin jotzezun garbin, eta gero estudioko momentu nerabak izan pianoz grabatzea. Ba, hori da, nola Fredikin grabatu genuen, esan zuen, nahizue hemen teklatun bat osartzea diskon zehar, eta esan genuen, probatu introna hasierako gitarra garbia nola batzean, eta probatu zuen, biale zigun, eta lujo eta hori dutze. Bai, azkenen pianoa probatu genuen, eta gustatu egun. Nik uste diskoa sarrera emateko, piano piskata saia eta gero ja crescendo. Bai, aldaketa. Bai, bueno, gaur ezagutuko dugu Basati taldearen lehen diskoa. Bueno, ezagutuko, ja hemen desente jarri dugu, Baina, bueno, pizka bat, zuek ezagutu gehiago. Nortzuk dira Basati taldea, adibidez basuan, Gartzi, hauek dira nombres artísticos, Gitarran Ashipu, gero baterian Xama, Kaixo Xama, eta ahotsa Markus. Markus ez dauke, azkenen urbildu pizka bat mikrofonora. Bai. Guiruak azkenen ez izena omoteo esatzen zaiuna daukau, eta behai beti Marcos deitze genion, eta esate genuen, ez osoa diskon irudiz izen da berean Marcos, eta esate genuen, bueno, pues aldatuta Markus. Txorakeria eta pixka Markus. Bueno, orain dela gutxi grabatu dezu, Noiz sortu zen Basati taldea? Eta nola? Kontaigu, zuen historia jakin nahi dugu. Eta urrungo kontzertuak, eta hori ere aipatuko ditugu. Hori da. Horregatik komentatzen da, baina bueno. Bai. Basati, nik esango nuke, guaindala 3 urte eta erdi hola sortu zala. Urtarril baten edola. Gu daukau data jarrita urtarrileko eta 3 hola sortu zala bezala, baina bueno, ez da oso konkretua ez dara, Ibaldo. Eta sortu zen, eskola giro noa indikan, izketan dala, instrumentu ezberdinak eta jotze genitula tala, eta Asierrek oso txikitatik jotzen du gitarra, eta nik beste instrumentu batzuk eta jotzen ditun, eta egun baten... Zu, bateria, bateritik aparte, beste... Bai, lehenago, nik saxofoia eta jotzen nun, eta txiki gonitzanen biolina, eta bueno. Bueno, multi-instrumentista orduan, Bueno, oain bakarrik bateria eta saxofoia oso tarteka. Eta Asierrek komendatu nion nahizu, hasi naiz bateria ikasten. Eta orduan, bea izan zen pixkatola esan ziten, aizuta, saiatze balin bagea bion artean zerbait egiten dela, eta nik uste hortik hasi zela, ez, hasi? Bai, ni guatzen naiz... Urbildu mikrofonara, bai. Guatzen naiz, behin, uste izala, amarotzen Tolosan karnabalan zean, karpa ez. Bai, pabelloien, bai. Hor kanpon, ez dakit, hasi nintzen izuri horra melodik eta... Erakusten, bai. Ez dakit guen dikan batira jotze zen no, ez dakit. Ez dakit, bai, hasita igual probatu, zerbait edola. Ez dakit, eta erakusten, eta horra talde batekin jotzea eta ondo gozan. Eta pixkat hortikan, gero baterik hasi zinean, oseketa. Bai. Eta hola, pixkat, hasi ginen. Bai, gero Gartziri... Bai. Bueno, pentsatu genuen beste norbait behar kantatzeko, ez, bajo jotzeko, ez dakize. Eta Asierrek esan zian, hor Gartzi gure kursokoa, esan dit, salsatzen dula pixkat hor gitarrakin ez dakize. Ne engainatu intziate. Eta, claro, denak ados, ze musika jo, ze musika egin, denok rockeroak. Zer da, heavy, jarro, ze... Lehenengo disko nasketa da, ez? Bai, azkenen rockeroa da. Pixkatola, tema batzu pixkat heavy bazke, baina orokorren ustet nahiko rock and rollera da. Aizu eta Basati taldaren, esango genuke, himnoa edo da, lo, zenbat, kantetan zartzen dut, lo. Ondo, galditzen da gainaz, Lo metal. Bueno, bida. Estilo berria. Hemendik horrela, Basati taldea, lo metal. Zergatik? Erromeri metal.
Bai, diakantak, nik esan nuke holak, festa girokok, ez? Asko behintzat. Ikasteko errexak. Bai. Kontzertua jutea eta estribilloa behin entzutezu. Bai, pegadizok dia sentio hortan. Da lololo, eta ja, ikatzen zaizu, eta... Bai. Eta geroz, bi single atera zenuten diskoa baino lehen, edan, bigarrengo singela, eta gude irabazi arte lehenengoa. Eta diskoan bi azkenekoak, zergatik jarri duzu. Azkenekoak, normalen lehenengoak, singleak eta jartzen die, zuek ez, bi azkene bat dira, bi azkenengo singleak. Kasualitatea izan. Ezen ez zion un gehiago pentsatu. Lehenengoa bai guda oso klaro... Bai, hasieran beste bat atean nahi genuen. Bai, Amalurra, baina gero... Amalurra? Hemen, egon nahiz, azte bete osoan jartzen Amalurra. Bai, dudatan egon ginen bi abestiekin. Zugoteza estudioa, ideia batekin, plan, ostia, kanta hau potentea da. Eta ikustezu emaitza nolako da, ez? Eta igual, hainbeste gustatzen zitzaizun kanta ondo dago, baina igual ez daukazuk espero zenun, ez dakit. Maia hoi edo... Eta gero beste kanta bat ikustezu, eta ez da, hostia. Igual hau single bezala teatzea, igual gehiago mezigu. Egia da nik uste denon arten pentsatu genula, gude irabazi arte ateratzea oso kompletoa dalako, ez? Dauka pixka denetik, dauka bukarako zati hoi mantxogoa dana, dauzka dolo onbo daitze zaion parte horietako kainerogo batzuk, historia bat dauka, oza, letra aldetik eba historia bat dauka, eta orduan, egia da pentsatu genula baita ere bideoklip bat itea, eta hola, baina, bueno, esan genuen, kalidade txarrekoa izateko, igual hobeto... Bueno, hoi bigarrengo singelak inindezo, ez? Bai, kontzertutako bideokin daula juntatu, eta, bai... Baina, berez, gure hasierako ideia zan, nik uste bideoklip bat itea, oandik ez dugu deskartatzen, igual... Sorpresak egon daitezke, baina... Zaila dago, bideoklip bat. Ez que azkenen presupuesto aldetik eta... Claro, diru asko da, eta kalidade txarrez iteko... Obea, etxoin da aldetzenan nahi duzu. Baina gainaz, diskoa nahi, ezakit ze politia bai, zatika norbaitik intzizuen ez, portadea eta ze landuta da digipack formatoan, gero, irikitzen dezue, CD-a, merezi du diskoa erosia, hombre, kanten gatik noski, baina ez dakit, lan egin dezuen gatik, gero, hemen dakezu baita, libreta bat bezala, eta bertan, argazkiak oso guapok ez dira, baina tira. Partaideak, diskrepo. Hori ezin dugu aldatu. Milagroak ezin ditugu. Mirarik ez. Baina, bai daudela, letra guztiak eta dena idatzita eta haizu. Guazen kanta bat entzuteaz. Gaur zuek aukeratu, ni egun hauetan honaiz kantak aukeratzen, venga, kanta bat aukeratu eta horren historia. Historia igual gaueko itxalak, ez da? Hostia. Histori polita dauka. Revelación, Nik ez nemile... Sabes tía, ¿dónde soy? Gaueko itxalak. Gaueko itxalak, Pero azken... Bueno, kontaigu, ¿sabes? Pescar... Kontatu. Nik ez nemile ondik. Així me vea, kontatu. Kontatu historia, bai. Estas son revelaciones, Bueno, revelaciones íntimas. A ver, Goazi ginanen, lehenengo hasi ginen lokal rotatibo baten. Oizala, patzezen un... Horten zertzean, bi saio bat. Bai, ez dakit, orduka zan. Orduka. Baina lokala etzan zurea, zegoen bateri bat, ampli batzuk eta tal, eta zogute zinean, jotze zenun, eta gero etxakute zinean, eta... Oida, jazta. Eta gero hasi ginen, hartu genuen lokal bat gurea zana, gurea, aztera ez dakitzen mapatu, eta... Bai, hilero patzen da alkilera. Eta lokala zan, beste talde batekin elkarbanatuta. Eta, bueno, ez que tampoco quiero entrar en... Ez, hor, gauza batzuk gertatu zian, bi taldeen arten, eta, que si desaparecían cables... Bai, gauzak desagertzen ziala, edo gauza moitu, eta ez dakiz zer... Brujeria horre. Bai. Eta azkenen txorrada horrekin, hasi ginen ideia batekin, eta gero ideia hori, ez dala erabat horri buruz, baina da, gaueko gauza arrarok, ez, moitzen dian gauzak, desagertzen dianak, eta bueno, bai dauka... Gauza bakarri, muitzen badira jakintzazu bere izan direla. Hortik anata, bizkat. Bueno, entzun dezagun gaueko itzalak.
kanta kaineroak, eta gaineaz, errez dantzatzeko, hau, zue kontzertua ikusteko, ja dena pasatzen denen, zatikan, kanta hauekin, eserita egon eta entzun, imposible da. Gaizki, oso gaizki. Alezuago baginen, igual baina. Eta nola sortzen dituzue kantak? Kanta bakoitza baita ere desberdina da, baina gehienetan instrumentalakin hasten gea, normalen hasik ekartzaitu idea batzuk, batzutan gartike bai, riff bat edo, eta hortikan hasten gea sortzen batzutan egia da, igual hasipuk ja ekarri dula kanta melodikoki ja oso osatua ja, eta beste batzutan izan da, hartu ideia bat, eta hortik aurrea denon artean garatzen jun. Eta gero letratan, nik uste pixkat danak haitu gehala. Kanta daude pertsona batena bakarrikan, eta beste batzuk ez da gaitu eta... Eta denatazka daukazue erreztasuna esango genuke, letrak eta egiteko? Zatik, ez da erreza, ez? Letra egita eta... Ez. Nei adibidez, musika sortzean instrumentalak eta bai kostatzen zaitela adibidez, asierrek errestasun asko handigoa dauka. Zer dutan etortzen da inspirazioa, edo zein ordutan, edo... Cuando menos te lo esperas. Cuando menos te lo esperas. Askotan zoaz kaletikan, eta ez dakit, igual etxen hasizea zeo zer garatzen, eta ez dakit, ataskatu duentzea, eta esan zu, june gonez, ia segire. Eta igual kaletikan zoaz, eta hostia... Eta zaizu burua hor jarraipen bat, ez? Baina hoxe... Mobilakin grabatu. Mobilan dazkat mila audio. Baina nik uste jarrin behartzea, batzutan jartzezea, eta ez tezu zer lortzen. Oida, beste batzutan nahi gabe. Oida. Gero bai letra aldetik, adibidez, letra batzuk asierreketan ikin genitun, gelditu atxalde baten, parke baten gitarrakin, batzuk asko kostazian ateatzea. Eta, igual bion arten, da beste batzuk denon arten, edo, gero, nahiz eta batena izan ideia principal esango nuke, denoko azaldaketak iten. Eta denoko gure, eta hemen hau iten balen badeu, eta beste hau, eta hemen bulla bat, eta hemen redoble hau, eta nik izaki zer. Eta gero kanta bat itezu, eta hortikan urte erdia igual, esatiz, hostia, hemen gozen hau aldatzea. Ja, igual soloa etzai gustatzen, eta aldatu ingo dugu. O adibidez, diskoa grabatu horretikan, kanta baten letra guzi aldatu genuen azkeneko azten menuda faena, zatik baina merecía la pena ze kanta gustatzen egun leno, baina ez geunden oso gustoa letrakin eta konturatu ginean justo letra grabatu baino lehen igual aukera gona izatea zeukala aldatzea ekin ere zeo zeran Txeko zer gertatu zan, ez da? Letraken? Bai, hasi eran beste letra bat etzala malurrak bi, iru igual aukitu, igual iru letra aukitu. Bai, urbildu mikrofonetara mesadez, bai, letra aldaketa asko ondia, gero baitare adibidez, edanen, lo oiek, igual kantatzen genitun lehenago gehiago. Lo oiek, norka ekin ditu letra oiek? Oso zaiak ez dira. Ez, baina, grabatu horretik bai kantatzen genitula guaindik gehiago, eta esate genuen guztra, igual, gehiagi dia. Eta orduan, erabaki genuen, beste modu batea pixka gutxigo izateko, bai, oza, izan zen. Azken orduko aldaketak. Bueno, diskoan dena kanta gainerak batezik. Bueno, kanta hori, oroitzapenak, ze baladatxo, lehen jarri dugu, eta horrein entzungo dugu berriro, baina, como los grandes grupos, kanta gainero, baina baladatxo bat ere bai. Hay que tener una. Iten dezu, bai kanta gaineroak, eta baladak ere bai. Bai, azkenen... Bueno, bat, dago diskontan. Bai, oaingoz bat. Neiko, oaingoz bat. Bigarren diskoko ikusiko da, ber. Ja, azma dukaze, beste, bueno, horren dala iruia, bete edo kaleratu zenuten, ez? Bueno, gutxiko. Nahiz honitzen zuekin abostun, edo iraien hasieran edo... Hilabete eta zerbait izango da. Oain dala hilabete bat, aterazan amaikan aterazan Spotifyen eta olako plataforma digitaletan, eta nik esan nuke, bi astelenago edo lako zerbait, atera genula formato fizikon. Osa, izango dira, hilabete tardi edola.
Eta bueno, ideia esan dezuna bigarren diskoako badago, baina guaindikan egia da, guain lasai hartzen egea, ze koronavirusen dago, eta guaindikan hau. Txertan disko hau ezin dugu ez da aurkeztu, kontzertu normal baten. Claro, ez daukagu aukere kontzertu hori da, horrein gainaz kontzertutan eta saltzen dira CD-ak, eta zer nola ikusten dezu edo, ze asmo, bueno, asmo, pentsatzen dut jotzea. Asmoa bai, baina nola ikusten dezu edo, kontzertuak emateko. Oso beltza dago. Bai, oso... Gainazo ez, egiten dezu musikarekin dala dantzagarria tope. Bai. Einauteritan ondoen gozan, baina urreko urtean zerko ja, bertan bera genitu dira. Aurreko urten jo genuen. Bai, nun kontzertu. Azkeneko kontzertua gurea, ez? Jo genuen txosnako karpan, ostiralen, bai, ostiral gauen jo genuen. Eta hoi izan da, gure azkeneko kontzertua, oza, imaginatu... Bai. Ja, denbora asko. Pandemia pizka baina hasi... Bai, hasi baino pizka lehenago, hori da. Eta orduzkio, claro, talde txekintzako asuntoa oso gaizki dago. Lehenagotik, ja gure estiloa ikusita, ja zaila zeon kontzertu jotzea, ze gaur egun, hola, heavya edo rock, pizka gogorragoa do, herriko festetan daula oso gutxitan ikusten da, eta guain... oso gaizki. Ja talde handik, badibez, Sutagar bat bezalako talde batek, ja kontzertu guztik atzeratzen edo... Daukezu gaina, zuen kamiseta kontzertu nahi, Sutagar, Iron Maiden edo... Halloween. Halloween. Iron Maiden. Marcos Kiske, nahi. Marcos Kiske. Oiek dira zuen talde, ezakit, garrantzizuenak, zuentzako edo... Kristo. Halloween, Sutagar... Bai, ez referentzia azkenen... Nire, Sutagar... Niretzako taldea oso importante. Ez que Sutagaria zenbat urte ya. Kikute beraiek beraiek, bueno, kikute ya 55, 60 inguru, no horribiliko dia, Gutxixo, igual. 50 zerbait izan ikuste. Bai, holako zerbait. Eta hor dabiltzate, JK? Baina hoiek ere kontzertu guztik atzeatzen nahi dira. Ezin dituzte kontzertuk eman. Ba, imaginatu, ja holako talde handi batek. Zailtasun pila bat dauzka. Bat estiloangatik eta bestea koronavirusan historionengatik, talde txikik eta heavya, pues oso izorretu daude. Guk batez jotzen denun gaztetxeetan, o herritako gazte asamblak antolatutako herriko festatan. Karo, oie guzi guain ez daude... Ezin dira erabili, claro. A ver, eta diskoaren salmenta eta zemuz dijoa, bueno, nahiko ondo. Eta zuen ezagunak eta zezaten zuen diskoa itu, hola, baina... Norbetek esan bali badu, ez ahi ezer gustatu edo, ze kritika, nire ustez kritika onak, ez? Bai. Aitu nun eta digo, ze potente, ze oso lan duta eta gero produzio aldetik, horrek usten da ere, Fredik ere lan politia indula, Fredi Peladezek. Bai. Nik uste jendea guztua da, hola, gustatu zaiola diskoa. Makiarekin ateratzen nahi, firme zintiniko dio. Ez, baina nik uste gehiengon kritika ona izan da. Bate onda, sandulak es una mierda, baina... Bueno, bakizu, beti. Hoi Berti, indezat, super diskatzen. Puta basura izan da. Txarra. Bueno, a ver, gelditu geha oroitzapenak, a ver, kantanen... Da, diskontako baladatxoa. Eta, bueno, kanta oso polita da. Bai, jendei gustatu zaio. Guk, nik uste jendea gehienetakoa edo gustatu zaio ez dakit esango nuken, baina nik uste baietz. Eta, adibidez, kanta honekin baitare letra moldatu genuen, ziren letra bat zan, gero beste bat. Ez que, azken ere... Kanta gotxa dazka... Claro, bere historia daka eta konbentzituta egon arte erabat, denok guztua egon arte letrakin eta dena, aldaketa asko egon dia. Baina, bueno, nik uste politia geldituela. Zenbat denbo erabili dezue diskoa prestatzen zaratik. Esaten den zen, letra bat jarri, gero aldatu, gero ez dakizer. Hoi, esaten da hemen 2 minutun, baina hoi orduk eta orduk dira. Nik uste taldea sortu zanetik hasi ginala ja... Nik uste zeitu hasi ginala kantakiten. Bai. Adibidez, izan basati bat, da lehenengo abestia atera genuna, baina igual, oain dela 2 urte tardi. 3 tardi bali mozka basatik, taldeak... Gero balada bigarren izan zan, ustez? Bai. Eta gero guda irabazi arte igual letra eta gero aldaketak ikusitu, baina... Eta gero, azkenetakoa nik uste 10 izan zala.
kanta egiten, ez aldaketakin. Aldaketa letra aldatzen basalegedia, seguro. Basalegedia aldatu ingenion. Bueno, bai. Baina bestela kanta sortzen, bai, amalurra. Claro, guk lehenengo kontzertun joan ditun 7 kanta gure guztet. Nun jode zue, Tolosaldean edo... Ikasegitan esan zara. Bai. Apiriak amairu. Bai. Urrutina jodeuna izan zen Bilbon. Bai. Bilboko gaztetxe baten. Eta beste guztik, Tolosa ingurun. Hemen ingurun. Ikasegita, zizurki... Bertan beran geratu zen Sangüesa kontzertu. Sangüesa. Proposamen bat intziguten, baina gero... udaletxetik zerbait gertatu zen, eta ezin izan zen kontzertu egin man. Baina, gehien bat, Tolosa ingurun, o Tolosaldea inguru hortan. Bueno, berehala, portadari buruz itzengo dugu. Entzungo dugu pizka bat horritzapenak? Venga. Orain joan egin zara, gazdakin nun zauden. Ugezan zenidanetik, faltan botatzen zaio. Biztitzak guztian ere alboan, ta bakarrik utzi nauzo. Zauden tokin zaudela, etor zaitez, berriro nere ganata jaken, zuzarela, minauken duko duen bakarra. Dena emango nuke, behin bada ere, berriro zurekin egoteko, zuri azken agurra emateko. Gora aurrera doa, zuek zauden arren, askotan ordean ez da, eguna amaitzen. Guazten zaiatu naiz, baina ez dut lortzen. Txikitatik baita euskat, milioika oroitzapen. Ugezan zenidanetik, faltan botatzen zaio. Biztitzak guztian ere alboan, ta bakarrik utzi nauzo. Zauden tokin zaudela, etor zaitez, berriro nere ganata jaken, zuzarela, minauken duko duen bakarra. Dena emango nuke, behin bada ere, berriro zurekin egoteko, zuri azken agurra emateko. Bueno, kanta benetan polita, Bueno, hortze bere punteokin, da... Ze portada kurioso eta polita egin dezuena, Bai, polita da, esan... Tenía su punto la portada, ¿está? Bai, nola aukeratu zenuten, edo... Lehenengo geneka honi daia esan, basatin logoa jartzea tal cual, fondo Bai, beltz batekin, eta... Bai, simple itea bezala, pentsatzen genuen Bueno, hasieran. lehenengo idea esan, demo moduko bat ateatzea, osea, ni irra estudio ni nada. Hoi da, bai, gure kontua grabatuta, eta... Baina esan genuen, bueno, guazen estudioa, tal, eta gero, bueno, portada on bat iteo, osea, ya que lo hacemos, ondo iteo. Ja, bai, así es que es, ja. Bai. Azkenen baita ere lokalen hasi gineanen grabatzen, konturatzea hor lanpila badaola, eta benetan kalitatezko zerbait lortzeko, ja, material asko behar dala, ekipo asko behar dala. Baina grabatu egin genuen. Bai, maketa edo, hoi ez da argitaratu esateko, baina guk, gure probaketa egiteko balio izan zigun. Bai. Azkenen, kutzakore lehenengo aldia esan olako zerbait ingo genula, eta orduan, nik uste estudioa jungineneako ondo etorri zitzaigula lokalen denago grabatza. Zuentzako zan, lehen aldia estudio batera joate zatena, eta zen olako esperientzia izan da, zatik gauz zuek ezaiatzea, baina guruz estudio batera joan, bakoitza bere instrumentua, bakoitza bere zeite ez, nola eraman dezue hori dena? Bueno, azkenen zoze berria zan, zuk esan duzun bezala. Azkenen zoaz urduri, ez dakizu ondo nola izango da funtzionamendua, baina bueno, egia da Fredikin oso ondo moldatu ginela, eta oso
oso ondo prestatuta dauzkala ze pauta jarraitu ze pauso eman, eta nola ingo dugu, lehenengo grabatuko ditugu gia, gero hortikan bateria eta bajua aterako dugu, gero gitarrak aparte, hautsa aparte, korok aparte, eta egia esan nik uste oso ondo moldatu ginala, nahiko azkar jun ginen, nahiko azkar. Pena izan zen, pandemia hau etortzerakoan, erdibitu genuen plana eze. Genukan dana grabauta, Marcosen hautsak eta korok izan zik. Ez, nire hautsa ez grabatu eta... Justo pandemia eritsi zen, eta karo, ez... Grabatuta genukan instrumental guztia, eta gehi osangoet, orduako oaindikan letra aldatu gabe zeukan basalegediak. Grabatu genuen instrumental guztia eta konfinamendu hasi izan, eta konfinamendu geundela, imaginatu zenbateko aspertzea genukan etxen, eta esan genuen, aizu, aldatze balin badeu letra, eta hasi ginen buruei bueltak ematen genuen. Nik uste konfinamendun aldatu genula letra, eta ja juntzala Marcos grabatzea letra berriakin. Letra berriakin. Eta... Letrakin daukezu zuek, zea bat, aldatu eta... Bai, nik uste zea estremona letrakin kanta horrekin izan zala, Besteak aldaketak ikusituna aspaldi izan zian. Baino... Eta beste kanta batzuk, nik uste hasieratik zeukatela letra bat, eta ez diela ikutu. Bai, gudera bazarte adibidez. Gudera bazarte, bai, zuketanik gitarrakin da onginela txalde batzutan daula genuen, eta hoi ez da ezer aldatu. Letra hoi intzan bezala. Zalaude kantak iteituzunak, hola ondo daude, gatzia, eta hola jarraitzeko. Bai. Eta gero beste batzuk, eleaz 1000 vueltas, eta... Bai, pixka provisionalago bezala diela letrak edo musikak edo... Emate gukauta hola, baina... Azkenean le das vueltas y... Bai, edo momentu baten sentitze zu, ja igual aldaketa bat hobeto etorko zaiola, ez dakit. Bai, bueno, pizkana ja bukatzerako baz, zazpira gainean ditugu, eta nola lortu basatiren diskoa tabernetan, nuna aurkidu dezakegu, zatik hankaro, daukegun egoerakin. Bai, hor, gure Instagramen, basati taldea bilatze bazu Instagramen, gure kontun jarrien un publikazio bat, eta hor, hainbat taberna, hainbat denda saltzen dira utzi ditugula disko batzuk, Tolosa ingurun, Donostin, Bilbon ere utzi ditugu disko batzuk. Eta bestela beste aukera da, zuzenen guri idaztea, Instagram bidez adibidez, idaztea mensaje mezu bat, eta esatea izu disko bat nahi dut, eta guk jarreko gehabeakin harremanetan, eta gehatuko gehabeakin... Moldatuko gara. Moldatuko gara nola edo ala diskoa iristeko. Osea, hori ez da problema. Hemen daude, konposatuta dauzkazuen kanta guztiak, edo batzuk kanpoan gaitu dira. Bueno, zan dezu ja, urrungo diskorako ja materialare baduk ezuela. Ideia badaude, baino... Asitako gozak mila. Hoi da. Baino, erabat bukatutako abesti... Guztiak, diskan dago. Bai, nik uste bukatuta daudena diskon daudela. Bestek dia, ideiak. Bai, ezan izan genezkala 12 abesti eta 10 aukeratu genitula. Ez. Daude bukatuta zeudenak, nik usteet. Ez maz, demoako, maketako genezkan 8 usteet. 8 o behatzi, ez da izan. Ez, demoa grabatu genunen oroitzapenak eta basurde, bueno, oroitzapena bazeon, eta printzipioz ez genuen sartu nahi, gero erabake genuen baietz, eta basurde nik usteet oandik etzeola. Basurde, bazeon, etzeon bukatuta, baina jotze genuen, eta berez gitarrak iteitun melodik, berez zegoen pentsatuta, hautsak iteko. Ikusten da lan diten dezuela dena, Bai, hemendik hori berda. Vuelta pia bat. Baina gero hasi ginen kontzertuk ematen, eta, si metemos a una instrumental, no seke, eta kantoa hartu genuen. Nik uste idea zala letra sartzea baita ere, abesti horri. Baina gero erabak izan instrumental bezalare gitarrakin eta bere melodia horrekin polita zala, eta, bueno, diskon introaz aparte beste instrumental bat horre erdin, ondo daiteke, eta holaxe gelditu zen. Bueno, gure asmoa da, zuzenean ikustea, basati taldea, hori pizka bat itxein barko dugu, baina... Bai, itxein barkoa pohendikan pizkat. Bai, zoen mila esker gunekin izan zaudetelako, jarretuko dugu diskoa jartzen, eta, bueno, hemen, azten zeatenen kontzertuk ematen, gurekin jarri harremanetan, gu kontzertu horren berri, aberlen bailen dan, eta hango kera harremanetan. Osondo, eta eutzi goiari eta horrela jarritu. Eskerrik asko, opa basati. Bueno.